Hemen turista pi. Euskal Herrira etorri dira, eta etxauni, atzerritar horri, dana iruditzen zaio eder, ikusgarri, dotore. Ametsi ostera, dena baldar, desegoki, desatsegin, Euskal Herri zatarrau. Aste bete ingurua dugu hemendik igaro, ta ikusten dugun guztiaz nine utxun ditutan nago. Itxasertza zein mendialdea, hain dira ederrak klaro, aterri bada ederra data, euria bada ederrago. Horren paisaia zatarra etzaitea si apaintzen, turistak pozik egon behar baitu alik ta maizen. Lengoan Donostin izan ginen pintxo goxoak usaintzen, ta ura ere zuri ederra ez baitzen nuen ordaintzen. Bertan egin nintzen zeulez, pintxo gozo batzun jabe, hain ederrak zirandanak geunko zanak parez pare. Eta kartera atara bari, taberna aldetik alde, hain txundituta nengoan jakinez, ordaindu behar zalabe. Ta Donostitik arago ilusioa pizteko, EHZ-tara joan ta karpak zeuden isteko. Kontxan ta Bilbon beti euria, tabernara iristeko. Ni Londresetik naiz etorri Lambro bera ikusteko. Euskal Herrian ta Londresen zirimiri ederrik bada, baina ona etorrita giroan murgildu gara. Horren gustora gabiz hemendik tabernatik tabernara, eta zerbeza Londresen baino pixkat merkeagoa da. Bai baina gero jendeak jarri oidizu frenoa, naiz hizkuntza ulertzeko oparitu kuadernoa. Gero deienak erderaz dabiltze gauza monotonoa, ez ulertzekotan nahiago dut hizkuntza autoktonoa. Pegak ataratea da, nire lagunan jarduna, hau txarto ta hori txarrago holan pasa dau eguna.
Zelanda tipo horren aztuna, nik albo, guk alboan daukaguna. Bidaiak gauza txar bakarra daukodan bidai laguna. Nik neuk ere pentsatzen dut zeuk esandako moduan. Lehenik arruinatu ginen Donostiko otorduan. Gero Baionan lotsa pasatu festa zaleen karguan. Larrabetzura joan gaitezen ea ark salbatzen duan.